Hau Iñaki da. 74 urte ditu eta bizitza osoa eman du bere aitarengatik jaso zuen tailerrean. Beste hau, Josu da, bere iloba. Urteak daramatzate elkarrekin lanean, eta orain, Josuk negozio hartuko du osaba lasai erretiratu dadin. Istorio hau ezaguna egiten bazaizu eta ezpadakizu zure negozioari jarraipena ematea posible den ala ez, bideo honetan negozioaren oinarrizko elementu bati buruz hitz egingo dugu. Lokala. Eskualdaketa ezberdina da lokala alokatuta edo jabetzan badago? Bai, eta asko gainera. Funtsezkoa izango baita zure negozioarekin jarraitzeko interesa duen pertsonarekin negoziatzeko orduan. Horregatik, aztertu ondorengo 4 arloak. Bat, zer eskualdatzen den? Lokala zurea bada, negozioaz gain higiezina ere eskualda daiteke. Eskualdaketaren parte gisa edo aparte. Lokala alokatuta badago, lokala ez da eskualdatzen. Alokairu kontratua amaitu edo subrogatu behar da. 2. Fiskalitatea. Barneratu ideia hau. Ez du berdin tributatzen. Jabetzako lokal bat saltzen bada, higiezinak eta negozioak fiskalitate ezberdina izan dezakete eta gainera plusbalia egon daiteke. Lokala alokatuta badago, kontratuaren lagapena negozioaren eskualdaketaren barruan integratzen denez, tratamendu fiskala bestelakoa izan ohi da. Komenigarria da, arlo fiskalean aditua den pertsona bati kontsultatzea aurre egin aurretik. 3. Segurtasuna eta jarraipena. Lokala jabetzan izan da, Josuk edo jarraituko duenak, lokalean zer egin eta nola erabaki dezake, beti ere indarreko araudia kontuan hartuta. Lokala 3. pertsona batena bada, errentatzailea, faktore giltzarri bat sartzen da jokoan. Kontratuaren baldintzak, indarrean aldago, noiz amaitzen da? Lagapena baimentzen aldu, alokairua igo daiteke? Aurrera egin aurretik, komeni da galdera guzti hauek argi edukitzea. 4. Epeak eta kostuak. Lokala jabetzan badago, transmisio epeak luzatu egin ohi dira notaria eta erregistroko tramite eta gastuengatik. Kontuan izan, halaber, negozioa eskuratuko duen pertsonak finantzaketa handiagoa beharko duela, eta horrek eskualdaketaren arrakasta zaildu dezakeela. Tarteko aukera bat, alokairua litzateke erosketa aukerarekin. Lokala alokatuta badago, lagapena edo subrogazioa formalizatzeko kostuak egon daitezke, eta baita errentaren aldaketak ere, kasuaren arabera. 4 gako horiek argi dituzunean, jada ez zara itxu-itxuan joango. Badakizu zer galdera egin eta zer berrikusi urratsik eman aurretik. Beraz, Iñaki edo Josuren egoeran bazaude eta nola jarraitu aztertzen ari bazara, hurrengo bideoan edozein negozio edo enpresarentzako funtsezko elementu bati buruz hitz egingo dugu. Langileak.